Kutxabanken privatizazioa hasieratik adostutako prozesua da. Hasieratik planteamendua izan da 5 urtetan kapital pribatua izatea Kutxabanken kapitalaren gehiengoa daukana, eta horretarako momentu honetan aprobetxatu nahi dute, erabiliko dute Espainiako bankuak atera nahi duen zirkularra. Zirkular horretan plantatzen dena da kapitala mantentzen bada BBK Vital eta Kutxaren esku, horrek suposatu behar duela erreserba funtsa bat sortu behar dela 700 milioi eurokoa. Eta kapital pribatua bada Kutxa bat kontrolatzen duena, horrek ez du inolako funtsarik ekarri behar. Hau da, hasieratik Kutxabanken zuzendaritzak nahi zuena. Aste honetan Mario Fernándezek berriro esan du bere asmoa dela kapitalaren 70%, kapital pribatuaren esku ustea, burtsan ateratzea eta dibidendoak banatzea, eta hori lapurketa bada. Guk esaten dugu arduradunak arduradunen lana baloratzerakoan bi aukera besterik ez daudela. Lehenengoa da, horrekin ados egon direla hasieratik, eta bestea arduragabe handiarekin jokatu dutela. Bai bat edo bai bestea bada, bietan dimisioa aurkeztu beharko zuten. Guk aldarrikatu nahi duguna da, momentu honetan ere alternatiba badaudela, borondate politikoa egon eskero, adibidez, atzera egin daiteke bankaria fundazioan bihurtzeko egin den prozesu hortan, edo aurrezki kutxak berriro izateko aukera badagoela, edo banko publikoa izatea Kutxabank, edo adibidez Kutxabanken kapitala aldundi edo udaletxeen esku usteko. Alternatibak badaudela, eta orain Espainiako bankoak plantatzen duenarekin ados ez daudenek, oso azkar plantatu beharko zuten beste alternatiba bat, eta ez jarraitzea ematen ari den bidetik, eta privatizazioa da aukerarik txarrena.